Aizkiriak, ze emozioate, ealki afalduta, ba? Alkain, listein alde. Ze lista? Banekin aztin zailo. Ai, asteburua mendin pasatzeko gatu ginuan, ez ala izgoatzen. Hostiala. Karo. Aztutan itxon. Bai, banaiko lana izango dela prepatzen, Ba, lasai, harki paseko deuta. Mendila, aize sanua, loitzeko zako, kampingaza, linternak... Iraola zurrunkaka. Ekaguen... Sartu zumoia, favorez, Gaur, martxoak 8 gizon langilearen eguna ospatu da. Ez dia kadarri jogeto, Atxo! Lasai nauzi, lasai. Lasaitu hai, eu! Ze zagar klasekin egiten duzu bazahar doan? Bolo, zagar, borobile egin, Bazak noiz eman ditu hola goiar puskak. Bueno, ama, hazi klase guztako hazik ikartzen, Oain buena beraztingo gehiata. Nola ditzen zaio zuberoan, ohe gaineko, estalkiari. Trumankulua. Ongi da! Kontuz geho, Infu. Tranquilo, zaitxeste. Zein da, larrialdia? Larrialdia nire akaten minau ez da nahi danea sartea supositorioa. Kotxia primerako inventua dana. Esiatzen atxio, ikea aliatzeko. Oiza Tolosa, gaur, zertaz hitz egingo dugu? Bueno, gaur, Abel Barriola iburuz itzen goio pixkat, Hola, familia, kai. Iarkain, geho proma gukautakoan bakik. Bara txizik. Ira, hola, nahi zasi tienda kampaina zurrungaka, Buruz gora hartzen maldi maialo bakik zeran. Vegetazio festa, bai. Bazaku ba, buruti behera sartuko, me kauen... Aizu eta labok tienda kampainan kabituko algea. Akabituko ez geha, ba. Hemen, para 4 jartzein. Bai, baino para 4 nolakuak. Uno 60koak olibizilako kankailuk. Ja, ingo notza egin, hobeto ongo geha estu inda. Eta zurrunkak astean aurrenekoa, fuera, Etzioko, la jarri beharrik, gizona. Earki guaztin, Mai Carmen, martxan da saitu nahi dugu Ikeara. Kotxia primerako inventua dana. Bai, esiatzen atxion Ikea aliatzeko. Armario berrik eosit, armario ropero oitako bat eze berdinat. Bai, neguko abriguak eta kordetzeko. Zanta, seguru ala kotxe txiki hontan kabituko zaiula. Bai, emakumia. Ikean gainea muebliak montau gabe saltzaizkina be. Gainea kotxi hau. Txikitea, baina espaziosua. Aizan, piztu zen arrote irratia. Egitea, oain Luis Marianon antologia izangoa. Ikuste alde noi, ziklista ikuste huediala los amos de la carretera. Igual ez nuen konturatuko atzean gaudela. Joion bozina! Bai alden. Konsuazio? Hala, ongarretia, organikoa benta. Ai, ama, baina Mai Carmen, hau ez den paiz dakar, Ziko ez itxonan karreteran deskibatu indina. Bestela, pintzazo. Balanka hori matrionat, ai, nahi dago, Hori limpia parabrisa zaten. Ba ez den moitek. Baina, segertatzen den. Limpia parabrisa zigabe eziko gatun bai beli. Eta hori jazten behar ze. Egitea, laguntza eskatu baina. Eratu inala izo. Aute aurretik txaleko jantzi behar den. Ez dinalako hotzi egitean da. Ez den otzantza. Seguritateak oden. Jantzi zan. Bale. Bazetorren bateo bat. Zer? Bakoitza merezi duna daka. Agur! Zer esan nahi otazun horrekin? Igual zaion, nik deitu jon gruai. Gruista? Bai, laguntza favorez, Ikeako bidian geha bai. Zenbagarren kilometroan? Bai, Carmen, zenbagarren kilometroan gatxauden? Itxain pixkat, espere un poco. 17.346. 17.346. ¿Estaba posible?
Mundu hontan dana da posible. Autoak iratzeko baimena ere edozeini ematen diote, bistan da. Asmatuko ote du gruistak 17.746 kilometrua non dagoen? Bueno, nahi kure, zauen krisari emoten dut! Zakileke, hausetan nanamen! Koño, ahertu alda, nipa enula aurkitzen. Kontuz! Ai, ama! Ez tazkaula 20 urte! Datu! Nahi kure! Ero danok astezaz etxin laguntzen, ero bate karriko neuri etxeko biharrak etxeko. Hombre! Tio, azpertu ingozea, hainbeste denpora librekin. Hala, atia, machista. Machista? Bai, bera machista itazu? Zau beza hobi, Aizu, ni zapatutan hoia ikendet, Nik balkueko loria gerratzetxut. Kasu zer? Zuk ez tozuzta ez da buzoiko korreu bekarten. Pakizue gauza bat. Periodikun anuntzizu behatzean ule. Jazta! Ekarri zu periodiko hori. Denon artien erabakiko deu. Arratsaldeon ikusentzuleok. Gaur, martxoak 8 gizon langilearen eguna ospatu da. Potrotaraino gaude sexu bereizketaz lelopean, gizonkundek manifestazioa antolatu du Donostiako kaleetan. Milaka lagunek zeharkatu dituzte gaur Donostiako kaleak lan munduan gizonezkoek pairatzen dituzten zapalketak salatzeko. Manifestaldian parte hartu du besteak beste gizokundeko zuzendaria den Txato Moiuak. Hona hemen zer esan digu. Bai, egia da urte asko daramatzagula gure eskubideen alde borrokatzen, baina traba izugarriak izan ditugu. Gogoratu besterik ez dago, iazko alardean gertatu zena. Askotan, gizonezkoa gara, okerrenak. Elisa ere, erabat atzeratuak geratu da. Noizko gizonezkoak monja, noizko gizonak matrona lanetan. Ez dago eskubiderik. Lehendakariak ez dauka arraultzik, lehendakariak ez dauka arraultzik, kolarra, nazkarriak. Lehendakariak itzordura huts egin du, baina berak ere izan ditu hitz batzuk egun berezi hau gora aipatzeko. Pena handia dut, gizonezkoen manifestazioan parte ez hartzeagatik, baina hala ere jakintzazue Eusko Jaurlaritzatik gizonezkoen eta emakumezkoen arteko berdintasunaren alde lan egingo dugula. Eskerrik asko, moñoño. Urtero igual. Egun hauek ez dute ezertarako balio. Egila, motel. Asko hitzei, baina azkar azte zaizkio honi, rebendikazioak. Pulito, eta ez da beste rondat. Bueno, a ber, pagarik zinde kampaina. Ira holak janaria eta darila. Ta nik kotxia eta bizikletak. Ta alkainek zen man behu. Beti bizela libratu ingoa, lan egiaz. Ta azetik ez diutietan kampaina montatzeko esaten. Bai, eta izarrei beralo ingo jau, ite unotzaki, note. Zeba. Alkainek dena montatzeako autobia berri jengo jemendin. Ta hain traketxa alda, ba? Bueno, ez dela ez guatzen garbantzula, eta irikitzen hasi zan hartak. Ta kotxiei rueda kambiatzen hasi zanian. Apa, guardella. Ze, tiene kampaina neone, montatuko aldeta. Oi, ama. Hala. Ama, atxan nunda? Ba, zahundek! Katja, Santi! Bitxurretik datorren burua hundi berdeo, zein da? Zer esatezu, ama? Zer berde? Zer da gauza berde hundi joi? Hoxe, galdetu niapa! Bola berde bat, martienuak, mutantiak, ekologistak, deitu ejertzituai. Burua hundia eta berdia, murtzianua ez. Agirrenako paskual! Ez tiroik egin! Atxan gai! Moxala! Ze pasa zaino burun? Illa. Esto es el acaso, bizita, hola! Illarra da? Hilarra eta erraldo ja!
Zeten izuen, zentral elektrika horrek etzigula ezeonik ekarriko. Isilego nahi favorez. Batzak noiz eman ditu holako jarpuskak. Bueno, ama, hazi klase guztako hazik ekartzen, Oaingoen aberaztingo gata. Eta zeatik ezte burua lurraz pizartzen batzan. Ia zerebrua aste zaian. Batza hoi peligrosua da, Ez da ezeonik ateako handik. Ba, ni negozioa ikerri ikustet pa. Gue, Santi, zurrona, hau negozio handitak amazola. Bai, alderdi unea larroxa horri saltzea juntzanekoa bezala zea. Bueno, eta zein behar du ba, hilar honekin? Beste holako jasko bat ateatzean, da menestrazara, kristona. Ma, favorez. Bueno, arantzadiko ditu berko jau, Ez da, pentsature, hoi diruik ez du ematen. Nik telezinko dituko nuke, Bai, ata izagurra radio kaseta ipurtzulu die sartu ianian bezala. Ba, illa sinistu zuen txakurra neu gorreaken abesti kantatu zikula. Santiago bailistua. Bilar pentsako dauzein. Ozen odea. Festa você man. Eta az gaitezen gure hirugarren lehiakidearekin. Bera Tolosara da, ni neu bezala 27 urte ditu, eta gehien gustatzen zaiona da bere lagun txominen emazte gaia. Hoi lekuan goizeko bostetan kontatu nizun da zin da hemen esan, joe. Bueno, az gaitezen demorari galdu gabe gure lehenengo frogarekin. Badakizue, zuek aukeratu beharko duzue hor panelean duzuen hitza nik egindako definizioarekin. Dagokiona, konforme? Vale. Bueno, nola ditzen zaio zuberoan ohe gaineko estalkiari? Trumankulua. Ongi da, nola ditzen zaio la puebla labarkan larrua jotzeari? Izkitxintzi trankitu. Zuzena da, nola ditzen zaio Irungo Belaskoene auzoan olioaren izterrari? Kondarriko rizko espea. Zuzena da, nola ditzen zaio errezilen ogiari? Bimbo, ez da? Hola, bimbo ez da, ezin da? Txungo. Ba, aukeratu luzena, errexena, Beste, ekarako luzena. Kike, baukazu galdera errepikatzea? Nola deitzen zaio errezilen ogiari? Zako luzena. Boi da, balduzena, Tasko zibodurria. Bandurria, Ez da zuzena sentitzen dugu, beste batean beharko du, eta orain Asiskoren txanda. Goiko. Ándele, Guasimán. Ahí, ándele, Guasimán. Elo, itzaldi argetia eta intzazulo. Iso, ilusioak eta ilarzar horrekin. Eso, soñe baudeu. Diruba ikusten nahi naiz. Elo, nasiz. Etzait ba, oso aproposa irutzen gauzuekin negozu joitia. Ze esatezu, mosala. Santi, teletzikoa deitzen bau, da esklutik ba horietagon bat pagatzen baiue, aberastu geha. Eso, estabarra ematen aizete ditxosozko hilar horrekin. Goizian hilarra kanpateako ez. Euskilagin berdexo jartzen. Martxa hontan erotuko naiz, amez gaiztu oluekin.
Zea izea. Kanpo atea nahi dut. Kontu, peligrosua eta. Lagunduko izut. Oi, da, bi jarra batuna. Aldapa beira baita kakare. Ama, irteren nahi juela direkto. Tomase! Horti juela realua! Gaur agirre basarreixa zeuzek azpixan harrapau dau, eta dana txiki-txikina laga dau. Eta bertako semia Pascual larri dau. Eta zerk eragin du txikizioa? Ba, ez dakik oso ondo zeizan dan, baina meteorito bat jausiete da, no? Oi pena. Bai, pena, txikizioak azpeina harrapatu ez izan na. Ma, favorez. Ara, agirreneko pabu hori ni baino lehen eta telebistan. Xanti, ez azu parrikin, Jan ere zinduin da. Hobe, lehen jan ez pazon. Hilarrak batzutan pixu xamarrak izata iata. Ba, hau hemendik sartu, eta beste aldetik tira. Dios, hau este kola. Txe, bukatu alde huego. Bueno, padi, nahiko ju, Eta ondo jak, bestela belar gainan loin beharko ju. Baina hola ez tegizona, berratei hortikan. Iraola, ikez aldek ez esan behar, o? Ez, lasai. Ez alagik izuzio behiratzen, no? Hemen dazkaketa, baina. Izuzio alemanez letzen nahi, jaiz? Bueno, bale, Xilio nahi alupa. Dios, ente itzeiteta. Jalkain, bida, hobek pagina samarila sartzen baek. Zertako? Ba, pentsio batien gaua pasatzeko. Por ahí. Bea. Pasa behartzun da. Bai. Pilota zaleok! Gabon dizbela, Jose Antolosa, Gabon. Bejondeia da, Xavier. Hemen txegaitu zure astero bezala, zuen ganatzeko, pilota munduko informazioa. Jose Antolosa, gaur, zertaz hitz egingo du? Bueno, gaur, Abel Barriola buruz izango jo pixkat, Ze gertatzen zaio, leitzako mutil honi, Jose? Bai, mutil marduledek, mutil jatorra, mutil txintxoa dek. Langilea du? Bai, dudi pare, eta oain ikusiko jo bezala, 2001 lauterriko txapelketa irabazizin, gio 2002 manomanista irabazizin, eta promesa haundie bihurtuan, Abel Barriola izan haundiko pelotari, Hortxe. Bai, baino, bakik, pelotari honek lesio txarrak izan dizkik, txorkati bihurri juzin, gio fibrosis palmar izan dik. Zer duk hori, Josean, esplikatu diguk, pelotari izan dagoa, ez da, esplikatu diguk, fibrosis palmar. Fibrosis palmar dek, hemen eskun, en el palmar, ezkerreko arrautzen zelako arrautzea datzea, haundi, eta, karo, horrekin etzeok pelotan jolazteik. Eta hoi jetxi arte eta hoi ondo jarri arte, 6 bete hola, marizateskik, pelotari geldik. Eta horregatik, geizki. Eskerrakin gaizki. Eskubikin, Xabier, eskubikin geizki, eskerrakin ere behar. Bueno, ederki ba, oso esplikazio zientifiko egin digu, Jose Antolosakola, bapatean. Bai, eta guk hemendik esan nahi hau, Abela Barriolai, oendik mudik gatzea aiz, Abel, eta saiatu ai, oendik gora iatuko izeta. Animo, Abel, animo. Oidek, Abel, mutil jatorra fineta handi, aiz. Talangilea. Oidek, eta gora iritsiko izanen esperantzazek, hau, Xabierrek eta nik, eta horretik animo. Oso ondo. Eta Abel buruzko informazio gehiago ere badugu, Josean? Bai, hemen ikuste ju, Guardia Zibilak leitzako sarreran askotan gehatu du. Bakik, Xabier, leitza... Hortxe rotonda hortan. Arezo eta leitzako rotonda askotan. Rotonda aluedek, nahi behin baino jotan jun izan du naukarea, eta tuare jati jetxi, eta tuare goiti bera dana moitu. Eta ez da geharra, nik izan, leitzak guztu juten nauk, herri oso politedek, baino juten auken guztitan beti Guardia Zibile antzeo. Eta horrek nerviok nelekutatik ataiteziak. Eta Abeli buruzko informazio gehiago, Josean? Bai, ezkerrakin ibili da jota zu azken aldien. Bakik, lehen osan diun bezala, fibrosis palmar eukik eta eskubikin erain ezin da orduan ezkerrakin ibileak. Ezkerra abila du mutilonek. Bai. Ederki, eta earki gatxik enpresak aste honetan ere, badu zer eskenia, Josean? Bai, zegoain bakik, urte hasirontan frontoian ez erretzeko lege berri honekin eta jendek etzik kasoa asko ikiten, oen ikuste jumezela, imaginauetan, Xabier, jendek lasai erretzeik, puru, beziarroa,
gazte bazuke porru errezei, izaia bat gustatzen, baina, bueno, porru errezei jenek. Eta horregatik, guk pentsatzen, ni behintzat pentsatzen, hau, Xabier, ze iritsiko momentu bat, guardia zibile eta ertzainak eta sartuko juk eta festa hoitana itxingo, Beraz, adi pilotazale, orain esken behar dizuna enpresa honek, earkiatxek enpresak, interesgarria baita zuretzako. Dudi pare, Xabier, oain ikuste jun bezala, hau dek, earkigatxik asmatu iken azkeneko makina. Hau dek erretzeko makina, Xabier. Nebak, piztuzak puru bat. Bai, nola ez da. Eta oain ikusiko zuen bezala, oain botoi honi eman ezkeo. Hau, martxa jartzen dek, honek lautu guz eskak. I frontoira jutea aiz, eta launekin baldin mao, hau erdin jartzen dek, eta martxan emate geok, eta honek aspiradora txiki bat zekak barrun, eta geho tripak ez izkio, akusiko inorri, baino, kopiatu ingo eta. Oidek, geho depositu txiki bat zekak honek, ik Brume, Leo, Ibe San Laurent, holako kolonia mal jartzen dek, eta honek itekenak kia barrua bota, eta geho hor barrun reazio kimiko bat itek, eta geho hemen kanpotikan usaila, eta zek hemen ikusten zuen bezala rejila bat zekak, eta rejila ontatikan usai goxo-goxoa, eta zen dek, eta orduan, erretzezkoen antzako eta usai goxoa gatzek, ezek usai zikin hoi, Bai, eta demonstrazioa oraintxe bertan egingo du, jendeak ez pentsateko, hau teoria hutsa dela, praktika ere hementxe dugu. Oide, Xabier. Oain, esamara zeok, imazden zeok, oain dikan, Bueno, beraz, prozesu hortan zaudete horrenik. Bai, oain dik, investigazion más desarrollo zeok, eta bai, kia potazako nea, Xabier. A ber, itxo ingoaiz, maratu ingoaiz. Eta ikusten bezala, honek, kia... Zurrupatu egiten di. Oidek, eta hemen barrun, naztenek. Eta Brumelekin hastak eta orduan hemen dikan, Xabier, gertuatuta abertze usaidon. Bueno, oain dikane, bazeok, lan pixkat. Baina, ondo zeok. Baina, irea ondo zeok, Xabier, nahi ikerra guztatzaiak. Bueno, ik esan duken bezala, imaz den prozeso hortan zeoken. Oidek, eta orduan frontoien jendek errekoik eta ezek puru usailik egongo. Eta orduan danak irabazten, ongoitzuk, ez duenak erretzen eta erretzen duenak. Eta frontoiria eramateko ere, tamaina egokia du. Bai, eta lau boki jazezkak, launek eta erretzeko lasai. Eta botoi honi emate jo berriz, ez zertako oso ondo. Eta gehiatu ikenek, Xabier. Beraz, botoi horia. Normalean gorrin izaten dek itzaltzeko. Bai, baina gorri edek alarma. Numaitek kege egizartzen bale. Lapurreten babalimado. Orduan, bakik, betek aitek eta orduan, lertu itek. Eskerrik asko, Xaltelosa. Iri, Xabier. Unkigarria benetan, earkiatxik enpresak eskentzen duena, eta pilotazale, hause, itzali merko dugu, bestela hemen komerik izango dira, eta barba sartuko dugu. Nahi, genetzera, Xabier. Adiós. Bueno, izan untxa pilotazale, datorren aste arte. Egon guatxik. Beste ate gorreko ju. Xabier, puru, aspaldi erregaben nintxoa, baina. Erraziok, È una festa, Waseman. Maritxua izkatu biko eta beran etxin biarretzen damenan eskin telefonu, ze hemen ez da ixe. Nola ez ez, karrizu dona, neuk arkitu gizu bat bela ase. Men, joven cubana, 20 años, todo tipo de servicios. Zu servitio zue barre, kubano hogei urterekin umiak erizatitzu, eta hotxuta daude etxia gobernatzen, Ai, zer da, inusan tixati, Fermin. Zer? Joik beste lan klase batzuk itetxe. A ber, utzi nahi. Hemen, ama, zutzako mokua. A ber, argentino, bien dotado. Bai, ezen duke horren beste barrikengo, neuketxen dutena eguneroengo bazen duke. Komune garbitzu, mandatukein, jatekuein, dana, zeuen pantaloketan, zeuen kantzoziliopen eukero zibirroteta. La ondo emiarko jau. Hoixe, astin berritxan etorri da xela eta soldata politxe mongotzau. Zer esan dezu, ama? Soldata? Ze pentsatezu bat, debalde torriko erala? Aba, neire interesatzen zait lanoi. Bai? Ba, behatu, zuk ez dakazu esperientzirik eta zuk ezin zenke horien. Nahi gozu, praktikalen hau eta ikusiko. Bofi... Ontxe nabak, bete ina. Ziaro, eskastuta hau motel, postria jangoek. Txaixepa. Ze eskatu? Bueno, ni lania nahi naiz, eta zuek bazue edadia lanen hasteko. Esketxagoen bukaerak, zeuen kontu. Vale. Bueno, bakizue, detxu eta bukatuko dugu esketxa nahi dezun erara. A ber! Bai, kaixo, hola, padrilla. Bai? Betxoa, Andoni naiz, eta esketxoi Agatha Christieren novela bezala bukatzea nahiko nuke. Agatha Christie novela bezala, prepatu bostetako tea, eta ikusi ze prepatu dut. Ontxe nabak, bete ina. Ziaro, eskastuta hau motel,
Postria jaingoek. Txailepa. Ze eskatu? Zerbil eta eruditzaizu. Oh my god! Pentsatzen nuena, hilketa bat. Zuetako norbaitek bazeukan arrazoirik, gizon hau hiltzeko? Oh my god! Putzazenek alanta izango hiltzen. Bueno, eharra misterioa, A ber, beste deirik bat lau? Gabon, jainkua diezuela. Gabon? Beira, nik esketxo hori. Albalin bada, Broadwayko musikalak bezala bukatu nahiko nuke. Bueno, kuadre jaunekin nik ez dakit musikalak zentu handi daga, baina bueno, alduen egingo beta, eman, eurre! Ontxe naga, bete ina. Ziaro eskastu eta hau motel, postria jaingoek. Txailepa. Ze eskatu? Santi Marina! Hoi pena melu dauzko, danetako balio, Suitzako kutsillo gorriak bezala. Hola, ¿qué hay? Amandana. Me Amanda sentitzen? Kaixo, Amanda. Hola, guapo. Apa, majísima. Nik benigire moruen akabauko nauke esketxa. Baina ez altzea aspertua. Ke ba, ikera harri guztetan jat? Beha, kain, honekin bukatu behar dugu. Ez jarri, haitu? Dendariek esate guen bezala, bezeroak beti arrazoi. Zu bai gizon alkain. Zaztu bai emakumia, Amanda. Agur, mon amur. Karo, bi ez esan da, zatxun kamelatu eta jue. Ez pa, nahi guzti ez ezkian gehienak, enfermean atzetik korrikan ibiltzeanak. Ontxe naga, bete ina. Ziaro eskastu eta hau motel, postria jaingoek. Txaixat. Ta, ze eskatu? Ni naiz nauzi. Nei ez diak adarri joget jo, Atxo? Lasai nauzi, lasai. Lasaitu hai, eu. Enekin hain sentibera zinanik. Banua. Behin bakarrik esangoit, Inspektoria baino gehiago, bi gauzak horretat eizkit. Bilbainuak eta marikoiak. Eziak iportiak gehiago ikutu bestela samamesaino bialiko autostiko atekin, atxo? Dios. Gauena, trakolaz, no hay por culo hartzea, Arrastion. Txaldeon, bai. Seguruz bilotin atortzu. Ikuskatzaileanaz. Seguruko inspektorea. Ta? Erde goengoan. Arrasotxo bateko, txosten bategaz. Ta fakturiagaz be bai, txartu lerturen bat izan behar da, ze dirutza handia eskatzen duzkuzue, euskerixa bateatik. Ia argituten dugu zehozen lan. Zehozen lan?
Ze fatura esatek! Ba, gura seguru etxera bialdu duzuen bat, joan da Nazarokoa. Noizko kontukin nahi eiz? Agurtzane Agirre izeneko emakumeaten autoa, hemen konpondu zen duela jartzen dau berton. Gure bezero bategaz istripu izan da gero. Baie, gure bezeroaren istripu txostena, eta zuen faktura estatoz bat inundipe. Horrek zez, ikusi dignekin? Kontua da, gure bezeroak joen ebala agurtzane hori. Atzetik emone utzala. Bai, eta errue berorrena izan zen, gure bezeroaren antza. Baie, pare bat urretu baino esertzen, Igurtzitxu bet. Istripu txikirbe baino etzen izan. Ta zue kotxeari albo oso-osoa konpondu deutza zue. Hoi aluan. Kata faktura honet. Erdu zeuona. Kosk. Aurki, ETV baten. Kamisetako etiketiak kendu bari zeukasun. Neske estarrin, haintxane. Atxo estarrin, xexili. Best atxo estarrin, roxali. Aurki, ETV baten, neskarateka. Bai, goatzen auk, kotxia etxo un kristo aietu guen talerrea. Etxo un kristo? Etxo un kristo? Bai, agurtzan entzio zure bezero horrek. Kotxia dana alde, hau dana berritxu behar izan genuen, txikito zitxon, eta geho bakik, betikoa, radiadoria, eta trokola, eta utakula, eta... Rabitu, nik hemen istripu egunean jatzotako partea dokot. Ertzantza sinatuten da bena. Eta hemen, agurtzanen kotxeak kapotan matxura txiki bat besterik etzeukala jartzen dau. Oino, hoi jartzen du. Ta horrek ze esan nahi du? Eperdia biztan geratu zarela. Lasai gizona, metafora besterik ez da. Esateko modu bat, baina zuk ulertuten nozu. Eka bendio, ekatzak faktura putauiz, behingo agatik behotzen hasi nauketa. Zenbat jo bosteun 600 euro? 600 euro? 3.000 jartzen dago hemen ba? Izan, bakik, kotxia behiratu, alde batetik eta bestetik, eta gero eskua pixka sartu, eta ikutu, eta azkenian jaleua bakizu. Pai, nola jokatu horrean zulangoekin? Ara, jakizu, ez goazela, txakur txiki bat bera ere ordain duten. Zuk egin dozuna, delitua da. Eta polizia eta lapurretara olga gura bozu, bauantxe bertan hasi geinke. Nik probak deko daz. Eta zu konturatu orduko, upielako purua sartuko deutzut. Nahi! Bueno, gutxin ezaku eta loitia bado. Ba, motel, bestien montatutako tindakan, baina loin bihar izan bagendu. Ze, Dana jakintxu jaiotzen jaten, oze? Utzi pakian, tío. Venga, Alkai. Ike gauza erra dazkaketa. Ni intentzile honenak inta zue parrein. Paru?
Barkatu, nire izan dut. Zer, esku sartzen, galdik egon, nahi? Lasai, pakia bieio, Honea ondo pasatzea etorri gaitxoketa. Oida, pagarik arrazoi du, baina hortako deskantxetuta balin bagaude, hobeto. Hola, berriz handu egingo aiz. Dio. Txot! Ire ez monja erreina, Ai, pena, Pina? Andrea jagutzea dago. Ez, motel. Sardua gozo gineazok, jaramelu amateik. Txotx! Etza gainaltu esan seapotua. Txotx! Grazik, jende hone puta ideik ez dagan, bestela. Ai, motel. Harrio! Bota! Ui! Artu, bildurripe. Abasoa. Hala, nahiko. Ba, gozua zeok, karamelo ematen dikonek. Enpala gozu, gasmatzana. Bueno, segi, bakalloa jatea. Eman, pakia. Urrengoan, herri xara. Jefe, kalekume horreztitu gain tontuak, Zer jakingo kaleume gisa asuek. Gertuen ikusuen sakar bakarra zea. Zer, Newtoni burun ereitako hua. Zaini? Newtoni! Newtoni? Bai. Sagarra? Eroi? Pues ziklista italiano aguanta. Baina, xintxo, ire letzen. Bai. Hauzta revista putau eta zeiok. Parrile behiratzea. Netu zake horrek, behitu zahartzen duen aldizka honek gure sagardote egitaz. Aialde berrik sardo ona. Eta txotxeneak, guriak gozo gila, mekapen dion. Neozilua izorreteko zia honek. Zen nahi dago amikitia. Pentsa zazozea zaburu, Sardo amikatzeko? Zea, ilargiak koetia bialtzeko. Zeikio! Bueno, zeo ze pentsatu gehiat. Nauzi, inozila irekiko jazu? Ez zet! Txokoa. Bai. Xokin, torre honea. Ize hostietako nahi de kupel puta irekitzia. Ba, ontako zahardua gozo gila dalako. Ze zagar klasekin egiten duzu zagardoa? Bueno, zagar borobila egin. Nosi, konpondu biat arazoa, Listo. Earki, ondo ziok. Bueno, trabaska hartuko zu, Gozo gila da honik ezin esango zu, Ba, revista baten behirakurri neban, gozuei iguala. Bueno, revistek manipulatu besteik ez du diten. Hoi ez da kasuike. Hostila du oin! Zer duen? Honek gatza da, kazagardo honek. Bakaila baino geixa. Gu, herri ojara, bentzak, guazen. Mekapen dio. Mekapen dionek gatzazekak. Kagata garbituko itu. Apa, ze gozo gila loendik? Bai, gozo nina txioa gordia. Gatza botalde jok. Kabensos, tripaki gateako izkit, Telefono bat hau nahi, Etzak baino aldei! Abendio! Asitxo! Ama, hau indet. Horrek marujita diazek baino simur gehiago azka? Idurre, plantxista zutzako. Komune garbitzi probabiko zu. Komune? Ni paso. Nekane, zuk ere, beti lan zikinerak ematen dizkiozu, Zuia, esku zikinu baikizilek eixe garbitzu. Nahi baezu, ni tenderetetik erropak erretiatzeko prest. Ederto, eta gero beste lavadora bat ipini. Erropa batu, sartu lavadoran, ipini lavadori, esei eta jaso. Osondo, bainoin soldata negoziatuko dugu. Ordu 6 euro. 10. 8. Bueno, 8. Baina astian bitan jai. Eta orduko, laurdena libre. Librezetako. Zertako izango da ba, kafetxu hartzeko, ofizinetan bezala. Gure idurre, neozilotako jaiua da.
No, hau do, kotza, hotza itxeko bat benetan, Iparra kolpetik sartu eta... Otai edazo ze hotza gentzeko golpetik. Ardo pixkate opatxarra. Ez, beste hori zer dauk, info. Hombre, balin, ondio hemen abit. Da. Eta raiak horretako info bat. Baina zia, legunien moduan, epela etara gero, Info, da, info. Aurrekoan epela, ate altzian ba? Epela, Luciferren apartamentua modukua. Aste betian Andriai Maritxu diarrien, Marifu diargabilinok eta. Kontuz geho, Info. Tranquilo zaitxeste. Ikikarriak kutxera bat. Niet. Info. Berriro, hau erretzeko? Ekartzeko kutxera bat. Etzekiaz banik. Ikez, nik pai. Gure amak alaxera kutzen joztan. Kutxariekin eraino ezkero, berua, evapora hoitzen du. ¡Se Cristo! ¡Piesero! ¡Atos a los comurdiñas al diero! ¡Desintegra, binjuketa! Info! Augusto gula geratuko ba. Balin, ekarri da beste katillu. Aman metoduak balio espada. Aman lehena erabiliko huat. Seguro, ala? Ikusik. Abra, kadabra! Baina erotuta, ala? Ez, nien osoratu model. ¡Hauen Bielorrusia! Arroputza. Da. È una festa, Wasserman. Zemos ikustezu balator! Dilatauta da, ez zaio asko falta, animo, mertxe! Me cago en la mar! Azkar bestela, bilok erdituko gea! Bator, etorri umi ikustea! Torri! Ikusi jok! Ez, ikusi dut. Ikusi dut. Ze ikusita ze hostia erditzen nahi naizela inutilak! Eutxi horri, mertxe, ume hau ezin da irten zalantzago argitu arte. Zalantza non, Euskaltzaindia han. Euskaltzaindiaren zalantza argiketa zerbitzua, eguneko 24 ordutan. Zein da larrialdia? Larrialdia nidakaten benau ez da nahi danea sartea supositorioa. Eso, nola esaten da, ikusi diot, ala ikusi dut. Beno, 1979 urtean Larrabetzeun egindako bilera, ikusi aditzarekin nor-nori nork adiera erabilizkero, ikusi diot zela proposena erabaki genuen, eta nor-nork adierarekin ikusi dut. Ikusten? Nik arrazoi. Zuk ez da gazo arrazoia, nik daukat arrazoia. A ber, motorista, hau erditze bada, Eta honek aitak aurre ikusi duenean, ikusi diot esan do, gaizki. Nik burua ikusi diot. Hombre, baina zuk ez duzu burua ikusi diot esan duzu. Ea zer ikusten den. Arrano pola. Aizu, baina ondo altzaude. Burua kanpoan duela igartzen detela! Horrendik ez du arazoa konpondu. Venga, barrura, txikito. Biak ondo daude. Aitak burua ikusi dio, eta zuk umea ikusi duzu. Erki ba, tira mertxe, orain bai. Bultzein nahi beste, tira. Venga, bator da. Bator. Bito itatxo. Bete eskatzen bete nire umina. Bai, umeza terra. Soltero seguro. Bai, launtzako, bai. Zait igual keini telefonu bideuka? Arrotu mismo baten abitazioa bilatzen nahi den. Biharko, tienda kampaina hortan loin bihar izan bagenu. Bueno, lasai jendia, badeuta nun loin.
Toma! Eta gu garko hain deu, zue bakizue, aldan guztiak koizkein, eta guazemak! Arkia zeuden, Mai Carmen! Aikea! Hartzen zintuko jara! Zintze zabezela! Aliela! Alioli! Are jute, bat pafaldu da gero eta te puede joder bien.